Bueno, gaurko saioan nahi pixkat atentzioa ditu edan izan da batez ere zen musikalia diferenteak, ez? Nahiz eta ahozko adierazpenak izan, ahozkotasuna ulertzeko hiru modu ze diferente, ezta? Euskalduna ezagutzen dugu eta katalanena oso alaia, oso musikarekin oso lotua, eta gero Sardiniako jendearen dramatismo hori, ez? Sakontasunei berdin kantatzen zaio pozari edo tristurari, ezta? Gero ere bai, musikaren beraren garrantzia, ezta? Euskal Herrian ahotsa da, ahots soila, baina nola laguntzen duen musika beste batzuetan, ezta? Nola batzuetan alaitzen duen hitza bera nola jazten duen, ez? Eta hirugarren ideia pixkate politia izan dena bai ikustea saio honen gauza politienak izan dira mistoak izan direnean, alaienak eta behar bada gehien iritsi direnak jendearen gana, ezta? Eta orduan, egia da, batek esan duen bezala batzutan itzultzaile ez dela behar, ezta? Transmititzen da asko eta alde hortatik oso adierazgarri izan dela iruditzen zait.